Hau maite duzun herria da eta gaur Donostia nago eta zergaitik? Ba, komunitate handi bat garelako, bai, horregaitik. Euskal Herria zelakoa den azaldu behar dudanean beti esaten dut, geure komunitate zentzu handia dela berezi egiten gaituena, gu geu zer garen ondoen adierazten duena. Komunitate zentzua geure izararen parte da, belaunaldi transmititu izan dena, naiz eta zaila izan gerota individualistagoa den mundu honetan. Baina gure komunitate zentzu hori ez da Euskal Herriko mugen barruan geratzen, askoz haratagoa doa, bizigaren lekuan, bizigarela munduko edozein lekutan zabaltzen da. Eta horregaitik hain zuzen nago hemen Donostian, Euskal Diaspora laburtean behin egiten duen kongresua egiten ari delako, hor barruan, Kursaalen, Kantauri itsasoari begira. Mundu osoko hainbat herrialdetako Euskal Etxeetako ordezkariak etorri dira ona, euren orainaren berri emateko, baina batez ere euren geroa elkarrekin marrazteko. Argentina, Japonia, Ameriketako Estatu Batuak, Alemania, Uruguai, Venezuela edota Espainiatik etorri dira, oso leku ezberdina dira denak, baina bakoitza bere egiteko moduarekin, baina denek bat egiten dute geure oinarrietan, euskara, euskal kultura eta Euskal Herria. Eurekan eta gu hemen Euskal Herria elkarrekin eraikiz. Baina kongresu guztietan gertatzen den bezala, gauza badira eztabaida, proposamenak horretarako batu gara bai, baina beste gauza bada eta oso ona gainera aspaldiko lagunak ikustea eta lagun berriak egitea munduko edozein bazterretakoak. Kongres honetan ere berezia da, oso berezia, euskaraz egitea Argentinako, Amerikako Estatu Batuetako edo Japoniako doinua duten euskaldunekin. Kongresu polita da bai, ederra da, Donostian bizitzen ari garen hau, eta hemen sortuko diren lotura eta sareek, emango duten fruitua ere, halakoa izango da Euskal komunitatearentzat. Eta orain, ba bueno, ba noa berriro barrura, eta bien bitartean, ba zuek, ba ondo bizi, agur! Ba,